Aurreko ostiralean, urtarrilaren 30, Innovation Cities jardunaldia ospatu zen Arrasateko Garaia berrikuntza gunean. Bertan, zenbait hiri eta herrialdeek berrikuntza nola erakartzen duten aztertzea zen helburu. Andoni Gartziak, Garaia berrikuntza guneko zuzendariak, aurkeztu zuen jardunaldia eta bertan Deba ibaiko korredoreak Euskadiko 4. metropoli bihurtzeko duen erronkaz hitz egin zuen. Lehen aurkezpena, Infonomiaren ohizko formatoan, Alfons Kornela eta Antonella Brogliak egin zuten. Bertan, hirien eta berrikuntzaren inguruan 10 ideia jorratuz. Ondoren, Alfonso Bergarak, hirietan berrikuntza eta garapena bultzatzea helburu duen Fundazio Metropoliko zuzendariak, lurralde inteligenteen inguruko ponentzia aurkeztu zuen. Jarraian, Carlos Ventura Quilón, Rivas Vacía Madrideko telekomunikazio departamentuko arduradunak, hirian egiten ari diren teknologiaren erabilera aurreratuaren azalpen bat aurkeztu zuen. Eta amaitzeko, Angel Arbonies, ezagutza sistemen komunitate Iberoamerikarreko zuzendari exekutiboak, World Capital Institutek antolatutako Most Admired Knowledge Cities sariak eta ezagutza hiriak aukeratzeko kriterioi buruz hitz egin zuen. Un tentempié que es el Luch, pues a ver si os ha servido para reflexionar un poquito. Muchas gracias y feliz fin de semana a todos.